Álvaro. Hola. Zorionak, eh? Lehenengo Mitxelin Izarra. Bai. Pozik, oso pozik. Oso pozik. Ez genuen saria, espero, eta guretzat... Garrantzitsua da, bai, ez? Bai, garrantzitsua da. Sari garrantzitsua dela esan duzu. Ez dakit esan daiteken, Mitxelin Izarra dela sukaldari batek jaso dezaken... sari handiena edo garrantzitsuena, zer iruditzen zaizu? Ez da... Garrantzitsuena ez? Ez, baina oso berezia da. Berezia. Bai, gu jatetxe txikie gara eta horrezgatik bultzada, handi bultzada. Behar duzu, Behar duzu. Eta horrezgatik gu oso pozik. Bai. Aizu, gau hori seguro ez dezula sekulaztuko, ez dakit dutzen denan, Madrilen edo hemen edo lanean? Hementxe, bai, lanean. Zabalik zegoen? Bai. Jatetxe zabali genuen eta... Eta zenek esan zizu? Lagun batekin, Madrilen... Mezua bidaliz ez zuen, telefonaz edo? Eta jakinarazi izan du eta festa... Ospatitzen dut. Zalantzarik gabe, izar hori, sari hori garrantzitsu izango da zuretzat, Mina jatetxearen zat, esan beharrik ere ez dago, baina Bizkaiko sukaldaritzaren zat ere bai, ez? Zusaritu izan zinen, eneko atxe ere bai, irugarren izarrarekin. Bai, Bizkaiko sukaldaritza gauzuna da, eta zoritxarrez ez da... Ez dago behar adina baloratuta. Bai, ez dago behar adina baloratuta. Eta rekonozumento gau ez dago minarekin. Bizkaiko sukaldaritza da. Osoarekin. Eta bukatzeko, izerditan ikusten zaitut, hau zer da, euskeraz egiten duzu lehen da biziko elkarrezketa? Bai, asko gustatzen zait. Ba, guk emango izugu beste Mitxelin Izar bat, hau sartzea gatik. Bi esker. Eskerrik asko. Agur. Agur.